Egunon, arratsaldeon edo gabon. Edo dena delakoa, bai. Ongi etorri gure podcasteko ekosistema podcasteko posgarren saiora. Hau da, gure podcasteko azkenengo saioa. Ja, amaiera heltzen nahi gara. Baina, poliki, pentsa egin du. Bai, baina, borobil geratu xaku podcasta, ez da? Bai. Nik uste du baiet. Bueno, ez dakigu bigarren denboraldirik egongo dan. Gu ez gara egongo, hori ziurrezki. Espero, imagino Julen hemendik urte batera grabaiken dagoela etorkizuneko laugarren mailako ikasleek edo lehenengo mailakoek edo biadanik. Ba, polita izango lizatek, egia esan da. Behitu Julen guk hemendik jarraiken dozteu, ikeko gura baina. Amen gure herentzia, zuak guztiontzat. Abese, kontaion dagoen. Noski. Bueno, bai, gauzak ez di asko aldatuko, baina beti gongo di anekdota berriak. Bai, Julen, ikusten sekretutxo bat bai kontau, Julen. Nola da posible 6 kapitulo grabau eta 5 bakarrik egotia? Batzutan, platoa montau behar dozu eta dana grabau behar dozu eta kapitulo osoa sekulako txapa emoten igaro behar dozu bakarrik amaieran deskubritzeko soinua grabatu ez dela eta berriz egin behar dela. Bai, hori pasosiakun lehenengo podcasteko, lehenengo saioak inasi ginenean, lehenengo podcast honetako lehenengo saioa grabaiten hasi ginenean, ingebela berba 50 minutuz Julenik eta Irati kolaboratzaile moduan, eta konturatuko ginela 50 minutu grabau geben momentuan gu euforiko jarri ginen, eta konturatu ginen ahotza etzela grabau. Bueno, baina ikasteko zerbait, beti. Ikasi asko ikasi dugu. Hasieratik bukaerara egiten. Bueno, Julen, hasieran beti egiten du, podcast honetako atala aurkeztu, eta gonbidatu hori pasan mutexo, baina horretarako lehenengo aurkeztuko dugu gure aurtengo kapitulu honetako gaixa, dala etorkizuna. Aldu gara azkenian meloira, eta beldurra moten dauen gaira, baina... Bai. Hasierako kapitulotan aurkeztu goben apur bat graduan undinorakoak, ikaslien bizita zentrau ginen, unibertsitatean bertan, unibertsitatetik kanpo, eta baita ingeben berba, gure eraikinan inguruan, irakasleen inguruan, kredituen inguruan. Orduan, oin guztia badakizuela, normala danez, aurrera behira jarri beharko gara. Karo, zatik, askotan aukeraketan duzu karreria, aukeraketan duzu ez, kanpora begira, hau da, etorkizunean zer ikastia guroten, zer itia guroten, edo igual bakarrik ikastia gurozulako iten duzu. Bai. Baina, eta horretarako, gonbidatu moduan ekarri du, oindala laburteia da gradu dauzan ikasle bat, orduan, gaur egun Euskadi Irratiko kazetaria da, beraz, paso mungo xau, sarteko gure plato, gure set marabilloso nentara, anezua zubizkar. Txalo bero bat! Julen lotzatuta datorrela uste dut. Bai. Kaixo, ane. Kaixo, bai. Lotxatuta, ez? Ez zara zu geu baino nerviosago egungo, hori ezinezkoa da. Ez dakit, igual bai, ez dakit. Gerturatu mikrofonera zatik batzutan. Segun zuek zenbateren ezaguten lasai, eta ni zelan atorren. Espero du kapitulo hontan bai grabaitia hotza, barazate garrantzitsua. Konprobau dugu, gana ondo. Primeran Julen. Bueno, segi, hasi hurrengo atalak. Hasiko gara orduan, 3 kontzeptuen mailarekin. Lehen kapituluan aipatu genuen bezala, hau 3 errege maila, baina erregerik gabe, kontzeptuak bakarrik. Eta gaur etorkizunai begira jarri behar garenez, ekarri dudan lehenengo kontzeptua da, zer gertatu dan, hemen ikasle bezala egin diren lanekin. Adibidez, film labur bat, podcast bat, ja ez dakit hitz egiten, 5 kapitulu eta gero. Zen olako ibilbidea esan dau, zeu olako lanaren bat izan duzu, eta gero unibertsitatetik kanpo ibilbidea izan dagoena eta bere bizitza izan dagoena unibertsitatetik kanpo. Hasi aurretik nik esan dizudan gauza bakarra izan da, ez esan duela zenbat bukatu nuen. Barkatu hori nire faio izan da. Bai, duela 4 urte, nik uste dut, podcastak existituko ziren noski, baina ustut zirela, bazetorren zerbait, urruneko zerbait, igual, ez ziren orain diren bezain, ez? Ez dakiz zentralak edo ohikoak. Baina nik uste dut, kasu horretan ibilbide gehien izan dezaketenak edo izan daitezkela adibidez film laburrak, ez? Bai. Gure kasuan ala izan zen, egin genuen film labur bat eta, gero, UE Zineman aurkeztu genuen, beste film laburren jaialdi batzuetan ere bai, aukeratu zuten labur birarako. Orduan, aitzakiatxo horrekin, erakutsi zuten
leku batean baino gehiagotan, eta bueno, guretzat bai izan zen, ibilbidetxo bat izan zuen zerbait, eta bueno, gero, da hemendik kanpora ere erakutsi geruen zerbait, eta bueno, ematen dizu poz txiki bat, ez? Ba, zuk lan bezala, Claro, zerbait ikasle bezala, eta gero, ba, ez da iristen ez izema jenderen gana, baina badauka alako proiekziotxo bat, eta bueno, betetzen zaitu horrek. Eta gero nik hola buruan dauzkat, beste bi gauzatxo, uste dut lehenengo mailan izango zela, informazio alako erreportaje bat egin genuen, baina... Jo, oso goiz, orduan, lehenengo mailan izan bazan. Mailan, orain duela denbora asko izan zen. Eta egin genuen Euskal Baserriari buruz, eta, bueno, zen alako web erreportaje bat, orduan, bueno, webgune baten jarri genuen, eta gero zuzeu atarian perfila sortu, eta han jarri eta, bueno, goratzen dut, izan zuela bere zabalkundetxoa, eta, Asier Etxebarria zenak jarri zuela jozelan interesgarria, hain gazteak izateko, eta, bueno, guretzat izan zen pixkat, hemendik kanpora mundua dago, eta hemendik kanporako munduak ere batzuetan begiratzen gaitu, eta... Claro. Hori da. Ez hori da gure ardura handitxako bat oin esaten duzula, gu laugarren mailan gauz, eta idoiari bigarren kapituloan galdetu gotzan, bueno, bigarren edo hirugarren kapituloan galdetu gotzan. Hirugarrena esango nuke. Bai, badau, unibertsitate kanpora badau bizitzia, guretako badau lekua, badau... Bai, ez? Ez dakit. Bai, ez? Mesedez, bai. Claro, es que gu oin arte, egon gara, idoiakin komentatik hemen baita, sensazio baten, ez dakit, amak gordetzen dutzuni amora zauzela, ez? Beti amakin zauzela, beti zauzela, bestuta unibertsitatean zauzen momentuan, eta praktikak egiten bozu, edo Julentan ere kasuan oin dualian gauzela, zauzen presa bat ingin lanian, bai zauz lan munduan, baina ez zauz momentu berdinean unibertsitatean. Zala pizkat kaballito blanko. Hori da. Ez da inbeste zaudela norroiten besetan mabestuta edo, baina ikasten ari zaren ez, badaukazu, bueno, ez dakiten hankasartzeko baimena ematen dizula zure buruari, igual da, bueno, ikasten nabil, eta ikasten nabilen horretan, jendeak ere horrela tratatzen hau. Claro. Orduan, niretzat, bueno, gradua bukatu osteko saltotxoa izan zen hori, ez? Igual nik nire buruarekiko neukan pertzepzio aldatu zen gehiago, besteek zeukatena baino, claro. Ze ordura arte ere, bueno, egin genituen praktikak Euskadi Irratian, eta ez dakit, udan kasi martxa normalean sartzen zara, ez, irratiko martxa horretan, edo beste leku batzuetan egin ditugu gauzak, egin zitzakenak kasi beste dozeinek, eta gu egon gara hortartean, baina bukatutakan, gradu bukatutakan da, ja, ez dakit, ez? Kaixo, arratsalde honan, naiz, Mondragon Unibertsitateko ikaslea, idazten dizut honetarako, claro. Hori, jada, Bai. hartuta, kaixo, han ez euskaraz, ditzen dizute, Euskadi Irratitik, a ber... Bai, zer momentutan, ez? Autopercepzio aldatzen dela, eta ez da inbeste jendearen, jendearen zat, eta eskerrak, nik badakit oraindik ere jendeak ikusten nagoela oso gaztetxo, orduan, batzutan duda egingo duela, hau noiz hasi da irratian, edo hau noiz hasi da lanean, zenbateraino daki zerrari den egiten, zer ez den egiten ari, zenbateraino dago galduta, eta zenbateraino ari da antzesten badakiela, denok antzesten dugu, Bai. Esan nahi dut, irratian 30 urte daramatzan jendeak ere bai, eta agentzia batean 20 urte daramatzanak ere bai. Bueno, baina igual daute pertzepzioa batez ere. Horrela lan egiteak igual emango dizu aukera gehiago, bebai, merito propioagatik irabazitakoa aldarrikatzeko, ez da? Osea, azken finean, ikasle bezala egiten duzun lana, naiz eta oso lan ona izan, beti geratzen da ikasle bezala egindako lana bezala, eta igual bertatik salto egitean, bai daukazula olako, ez dakit, autoestima salto bat, bebai izaten duena, hau nik egin dut, eta nik egin dut nire esfortzuekin, orduan, ez dakit, neu zentzu hortan bai, zerbait polita ikusten duela, oindik ez zaita llegau, baina... Nik uste dut hori asko dela, eta nik klasean egon ginen artean ere ikusten dut, ez? Hartzen duzun ibilbidearen arabera, igual, autore ibilbide hartzen baldin moduzu zure lan hortan, eta ez dakit, hasten baldin bazara zinema munduan edo ez dakit, ekoizpen munduan, eta hor, igual badela salto hori, niretzat, nire kasuan asko izan da, orain, etxe handiago baten parte naiz, etxe handiago horren izenarekin, historiarekin, eta ez dakit erantzunkizuntxo hori ere, ez? Bai, izan liteke autoestima, baina
baina ez dakit. Igual da lanaren arabera, nik ez dauka sentsazioa hainbeste ari naizenik anetzoa zeu bizkar bestela lanean. Bueno, lanera noa, baina hemen makinaria oso bat dago funtzionatu behar duena. Igual ibilbidearen arabera da, asko pertsonaren arabera izango da. Bai, seguro. Nik opa dizuet baietz, amaitzerakoan izatea... Ia ba. Aberlan. Zuretzako salto hori, nolakoa izan zen, oso beldurgarria izan zen? Ez bereztiki edo, ez daukat bereztiki gogoan. Nik gradua bukatu genuenan banokan bukatzeko gogoan dira. Nik uste hori universala dela. Bai, eta gero ni beti izan naiz oso horrelakoa, ez? Nik beti nahi izan dut, eta igual pixkat horretan orain baretu naiz, baina beti nahi izan dut urrengo pausoa, ez dakit. 18 urte bete, karrenta, ja. Beti inertzia horrek nire eraman nau beti. Orduan, unibertsitatea gradua amaitzarekin zen berdina, nahi bukatu, nahi lanean hasi, eta justu guk hori, praktikak egin genituen Euskadi Irratian, 3. eta 4. mailan, eta udako praktikaldia ere egin nuen, eta amaitu aurretik orduan gure zuzendari izena etorri zitzaidan, galdetu zera ea egin nahi nuen, praktiketako kontratuarekin, beste aldi baterako lana, eta ez dakit izan zen oso ibilbide, seguruenik ez ustean hartutako zerbait, baina aldi beran pixkan naturala ere bai, banekilako gutxi gora bera nola egiten zen lan, eta orduan ez dut gogoratzen, igual nire klasekide batzuek izan dezaketen bertigo oroitzapen hori ez daukat. Hori igual etorri da gerora, ez? Beste etapa batzu bukatutakoan, eta... Baina, claro, nik esaten dut, ni pandemiak adibidez harrapatu ninduen lanean. Orduan, lanean eta nahiko lasai, orduan badakit bizipen oso diferentea izan daitekela. Aurkitzen zarelako ez egon kortasun handia daukan sektore batekin, eta erabaki behar duzulako hori nahi duzun edo ez, eta erabakia oso zilegi delako, baina, nik hori pixkat gerora bizi izan dute zainbeste, justu momentu horretan, badaukate Feliperen firma daukan paper pusketa bat, baina, ez, honekin zer, nik hori geroxeago bizizan dut. Hemen, galdeak kuriositatez txikikeri bat, asko kostatzen da unibertsitateko titulua heltzea. Bai. Bila joan behar duzu, horrek ere badauka zer ikusia. Zenik ezagutzen dut bat, ega jaso zuena atera eta 20 urtera. Ostra. 20, eta eta oindik esan kadukauta? Ez, esan zeukaten muleo. Ez, ega ez da kaduka, jen uste dut, edo? Ez da gine, espero dut ez. Ez badaude, ez, ingleseko eta titulu batzuk, badaude. Bai, berez bai orain jubiozula. Amaitzeko data, baina, esan nahi dudana da, 3 urte edo. Vale, jugu. Aprobetxatu bazkari bat egiteko bila zoazten. Hori da, unibertsiatea bueltatzeko. Joan 3 lau eskoriatzara jaso titulua, agurtu jendea, agurtu irakasleak izan jatorrak. Izan jatorrak. Batez ere, beti, izan jatorrak beti. Bira, lehen aipatu duzu ibilbidean arabera gauzak asko aldatzen diela. Orduan, horrekin lotuta dau, bigarren kontzeptua, dela, zer egin dezakezun, hemendik ateratzen zainean, zein dira ikusentzunezkoak ematen dizkizun irterak. Orduan, hemen, beste gabe, nahi nizuen galdetu, ze pentsatzen duzu ezuek? Honi buruz. Itxoen, igual, anere azalduko xau, badakizuen ja, gradua, ikusentzunezko gradua duala injala, bigarren, 3. eta 4. mailan duala iten gabitzela, eta 2 ibilbide ezberdin dauzela. Bai, egisa. Alde batetik dau komunikazio digitala, eta beste alde batetik dau sormen komunikazioa. Julentari justo komunikazio digitaleko parte gara, eta beti defendiuko komunikazio digitala. Oina arte beste izan den arren tradizionala. Orduan, ez dut esaten 2 ibilbide horreik bakarri dauzenik ez, ikusentzunezkoak, eta justo graduauta gero espezializaitea gura baldin baduzu, beste 1000 ibilbide dauz, edo beste 1000 aukera topa hauseke hemendik graduontatik kanpora, ez? Nik uste dut bai dela gradu bat, danetik ikusten dozuna, eta alde hortatik ikastera zatozenean ikuketan dozula gura dozuna, edo praktikak iteko aukerak zure modura edo zure gustura moldaketako aukeri dakozuna, baina hemendik eta kanpora be, zure ibilbidea egiten jarraitu bezula, ez? Bai, eta niretzat, hartzen baduzu gu klasean ibilitakoak zertan gabiltzan, eta da, denetik. Ez dakit, ibilbide klasikoak izan daitezke ez, gutxi gara era, nahi baduzu kazetaritza, eta hor barruan sartu prentsa idatzean ibili daiteken jendea, telebistan dabilen jendea, irratian dabilen jendea, gero sartu sareak eta sartu kontu digitalak, tartean agentzietan
dabilen jendea, tartean ekoiztetxeetan dabilen jendea, tartean bere kabuz ibilbide bat garatzen ari den jendea, tartean ikusentzunezkoetan ari ez den jendea, ikusi duelako tarte honetan sektorearen, ez? Prekarietate eta ez egonkortasun hori eta esan duena begira. Beste aukera hau daukat eta beste aukera honi emango diot aukera bat, ea zer moduz. Denetik, orduan, ez da inbeste gero lanari dagokionez edo enpleguari dagokionez, niretzat bada gradu bat edo badira ikasketa batzuk oso ikuspegi zabala izateko aukera ematen dizutenak. Orduan, nik seguruenik ez dut jakingo, ez dakit. Ez dakit ze egiten, baina seguruenik oinarritxo bat badaukat horretan ere, edo ez naiz izango bereziki abila, berdin zait, kamera atzean, baina igual oinarritxo bat badaukat, eta oinarri horren gainean gero beti garatu dezakezu, ez dakit, baldin bada horrelako diagrama bat, eta igual oso ondo moldatzen baldin bazara hizketan eta idazten eta diseinuan, izango duzu hor oinarritxo bat soinuan beti sakondu dezakezuna, edo ez. Baina ibilbidea ere horre etorriko da, eta, hemen nik gogoan dut, ez, dela irakasle batzuk esaten duzutenak. Orain dela urte batzuk eta 2008ko krisiaren ondoren eta sektore pila batetara etorri zen. Krisi bat egon zen. Halako prekaritate eta ez, olatu handi bat eta sektore askotara eraman ziren, seguruenik ikusentzunezkoen sektorean ja ezagutzen ziren egoera batzuk, orduan, orain da orokorra, orduan ez da inbeste, sektore honetan baldin manago bizimodu prekario bat izango dut, segurunik sektore askotan, gehienetan izango duzu bizimodu hori. Orduan, ez da, aukeratu gustatzen zaizun zerbait, eta saiatu egiten bizi proiektu bizigarri bat, ez zaituen egitoko, eta gustatuko zaituen. Asko zatia, dirudi, baina. Bai, ez dakit, baina nik uste dut, nik gogoratzen dut, lehenengo mailan eta igual izango zen, bigarren eguna edo, eta Julen Telleria etorri zen. Eta gelditu zitzaidan buruan sartu zen, esan zuen, eta ez izan beldurri tabernan lan egiteko. Alegia, gustatzen baldin bazaizu sektore hau eta bizitzako tarte batean egin nahi baduzu apustu hori eta aritu nahi baduzu sektore honetan, ekin horri, eta izango dituzu lantxo batzuk, izango duzu garai batzuetan lan gehiago, garai batzuetan ordu gehiago kontratua, garai batean gutxiago, eta horri utzi nahi badiozu, bitartean beste lan batzuk egin behar badituzu, egin. Orduan, nik horri gaituko nioke aldi berean, beste sektore batzuetan ere badago bizitza, oinarria badugu, landu ditzakezu beste bide batzuk, ikasi dezakezu beste zerbait, mundua ez da unibertsitatean hasten eta bukatzen, orduan, ate pila daude irekita, orduan ez izan beldurrik beste ate batzuk irekitzeko ere, ate hauek ja beti izango dituzu irekita. Ados, justu hau, oso lotuta dau, hirugarren kontzeptuarekin, dala gure etorkizuna, eta ze pentsatzen dugun pasako dala gure bizitzakin, hemendik ez dakit, 5 urtera, baina hori baino lehen, zeu, espero zenun kasetaritzan bukatzia, hane? Ja, ez dakit. Igual hemendik urte batzutara errazago erantzungo duzen, nik esaten nuen, nik ez nuen espero ikusentzunezko komunikazioa ikastea ere, gero etorri nintzen ate irekietara, eta neuzkan zalantza batzuk, ez neukan oso argi, ez neukan bokazio oso argirik esateko, hau ikasi nahi dut, baina etorri nintzen dezen, honek balio dit, ez dakit, ez? Un poco, nahi olako antzekoa gertatu zitzaidan egia esan da. Jende askori pasatzen zaiola, eta normala da oso lan dinamiko bat, etortzen zara eta kontatzen dizute pixka bat nola landuko dituzun gauzak eta esaten duzu, hemen seguruenik lan dezente egin barko dut, baina seguruenik lagun honak egingo ditut, ikasiko dut desente eta pasako dut nahiko ondo. Orduan, konbentzitzen zaitu aukera horrek, ez? Orduan, ez dut, esan dut, adibidez, amarekin etorri nintzen niate ireketara eta amak esan zidan. Irten nintzenean ja bazekiela, hau aukeratuko nuela. Orduan, segurenik kazetaritzaren, hemendik urte batzuetara esan dezaket gauza berdina, baina, nik uste dut gradu aurrera joan ala, eta batez ere, orain dualak ere izango du zer ikusia, baina gure kasuan, praktiketara joan behar duzun momentu horretan, aukeratu behar duzula nondi jo, edo, eta nik uste dut batez ere, EITB-en praktikak egiteko aukera egin nuela esan nolako, orain ari naiz ikasten, orain daukat pixkat muturra sartzeko aukera,
eta gero igual ez dut aukerarik izango, eta bai izan zela, bueno, edo orain, edo igual... Bai. Aukera horretan da, gero ailegatzen zara irratira, baduzu susmoa gustatuko zaizula, eta gustatu egiten zaizu. Hemendik asko errepikatzen dute, batez be irakasleek eta pizka bat bizitzak hainbat aukera emongo dizuela, eta ez esateko ezetz, juteko frogatzen. Hori asko aipatzen da, eta egia esan da, hainbeste esparru jorratzen ditun mundu honetan. Eta ja hile batzuk urdindu zaizkidanez, nik esango dizuet, intuizioak esaten badizue ezetz, intuizioak esaten badizue, eskaini edate proiektu hau, edo deitu didate ez dakit nondik, eta ez dit transmititu oso zera ona, edo ez dakit hain gustora egingo nuken, intuizioari ere egiteko kasu, esan nahi dut. Aprobetxatu aukerak, baina aldi berean eman zuen buruari baimena ez esateko ere. Nik super argi daukat hori. Ze badauka sentsazioa, nik graduan izan dituela 4 urte, eta ikusten ditu nire kuadrilako batzuk, eta igual pilon ikasten zutenak, eta ostegunero parrandan lehenengo eta bigarren urtetan batez ere, eta ez dakit, dauka sentsazioa nik aprobetxatu nituela aukera pila bat, baina gero igual beste bizipen batzuk ez ditudala izan, edo ez dakit, proiektu askotan eta lan askotan bukatu dudala, leporaino sartuta esaten duzunean, nola bukatu nik hemen? Ez dakit alako ez esaten, orduan, intuizioak esaten badizue, igual ez da momentua, igual ez da lekua, igual beti egongo dira beste milate. Baina ez danean? Egin kasu buruari. Ez danean? Ez denean, buruz. Hori da. Ni akordaiken naiz, hau anekdota edo, zera modulan, guetorri ginen lehenengo gurian, kurso dana batera sartu eskuen gela baten, eta ustez beste baten bekontu dutela podcast honetan. Inoezkoen olako test moduko bat, esateko, ia zer gure geben izan, edo zer zatik aukeratu geben gradu, bez hori oso tipiko dela, unibertsetan jakiteko. Eta ustez, euneko haundi bat urten zala, zine zuzendari izatea gura bela. Ja. Eta beti dauz, klasetan zine zuzendari edo zine friki batzuk, esaten duzula, hau. Baina gero, bai ikusi dut, apur bat gusto hori edo etorkizunera begira batzuri helburu hori faninxakoila, ez da boile gure zine zuzendari izatea, beste batzuk gurako dago izatea ondion, baina fangarela ikusten beste hainbat irtenbide aukera, irtenbide lanbide aukera, asko zabaldu dela, eta oin ustot berriz galdera horre egiten baldin badozkoen, oso ezberdina izango zela. Enraida hogara guztiz. Bai. Nik hor askotan aipatzen dut adibidea, gure klasekide bat, beti kamera atzean eta argazki gintzan eta oso trebea, eta kamerarekin oso trebea, eta idaztea, ondo moldatzen zen idazten, baina eta gaur egun telebistan egiten du lan, eta irratian egin izan du lan, eta kamera aurrean egiten du lan, eta askotan esaten dituzuk. Bigarren mailan niri esaten zen idanean, etzinela kamera aurrean jarriko, eta zu izango zinela lan horretan kamera zarduratuko zen, eta pentsatzen zen olako zerbait, eta ez noski, baina ez dakit. Baina hor nahikoa da olako txispa bat, eta zergatik ez. Lanak eramaten zaitu ere gauzatuk egitera. Sartuko zara proiektu baten, eta igual ez daukazu ideia handirik sare sozialei buruz, baina beharrak eramango zaitu, orduan beti ikasiko duzu martxaren arabera. Eta gero hor dago ez, betiko eztabaida, unibertsitatearen zeregina zein den, eta egia da, lan mundurako bidean bada ikasteko leku bat, egon litekena, enplegura begira egon litekena sektorek dauzkaten beharrei begira, baina unibertsitatearen berezko egitekoa da, pertsonei iristaraztea jakintza edo, orduan hori galdu gabe ere, ez? Askotan jartzen garelako, lan irtera hau, eta lan irtera hau, eta seguruenik nik orain daukadan lanean, ez dakit, eman izan ditugun ikasteko eduki batzuk, izango dira, baina burua amueblatzen laguntzen dizute, orduan horri ere garrantziarik kendu gabe. Eta guri lehenengo egunean jarri ziguten kamera bat, gela erdian. Eta altxatu behar izan ginen banan-banan. Gure burua aurkezten. Ostia, que dices. Bai. Ez que, dako jemen... Eta ez genuen elkarrezagutzen, eta orduan, egiten dituzu, eta normala den bezala egiten dituzu,
bueno, aurre iritziak egiten dituzu, ba, ez Bai. Ba, ni ez dakizen naiz, eta gustatzen zait ez dakizet, izan flipatu bat, edo... Bai. Hau super espabilatuta dator, eta ja, elkarrekin zetorren jendia zegoen porra egiten rollo, a ver, venga, non da, futbolista, txek. Bai. Ba, eta honek esan du, gustatzen zaiola ez dizen musika estilo, eta fijo txungoa dela... Ja. Eta gero, ziurrenik, esan horrela izan. Ez. Eta gero beti bota ziguten mehatxua, azken urtean jarriko dizkizuegu bideoak, ikuste dut bidean galdu zirela. Eskerrak. Hobeto. Bai, ez nuke ikusiko orain, 18 urtekoa hori, kaixo, ni naiz ane, arrasatuko naiz, eta ba ez dakit hemen nago, nintzelako eta irekietan, eta... Jo, oso gazi gozoa izan behar da horrelako zerbait ikustia. Bai. Eta guk, bai, eta apur bat horrekin komentuta ez, nola lehenengo urtetan, unibertsitateetan, lehenengo urtetan eta graduak irauten dagoen bestela urtetan, ez da huila bakarrik sortzen, Juleneki komenta ikinen aurrekoan, ez dela bakarrik katxarreria. Hori da. Ez dela bakarrik idaztia, sino que baita dela, gure emozioeri, gure komunikatzaile izango garelako, ikuspegi kritiko bat lantzen baita nola lagunketan dozkun gradu honek, eta gero etorkizunean hori nola ikusten da hori belanduta da kulergaela komunikatzailea bakarrik, ez? Eta bueno, horreri bezalako garrantzia mudexakon gradu honetan. Ez dakitzuk ikusten dozune... Bai, nik uste dut hor, oro harre, hezkuntzari dagokionez, erronka handi bat dela, erronka pila daude, zein dola esan, baina... ikasleen ulermenen eta adierazmenean daukat irudipena urte gutxian atzera pila bat egin duguna. Bai? Esango zenuke? Ez nigandik zuen gana, esan nahi dut. Nigandik, ez dakit, LH-en ikusten dituan ikasleen gana, edo tarteka tokatzen zait ikastetxetara joatea, ez dakit, irratiari buruz, ez dakit zera azaltzera, edo eta iruditzen zait hizkuntzaren erabileran bertan, ez? Eta hizkuntza ez bakarrik, ez nabil euskara maila edo gaztelania maila edo esaten, irudipena daukat ulermenean eta adierazpenean galdu dugula asko, eta segurenik askotan ez dugu uste, eta uste dugu oinarria direla, ez? Gauza hauek, hemen daude kable eta mikrofona hauek, baina oinarria segurenik da buru barruan, ez? Hizkuntza nola prozesatzen duzu, nola azaltzen duzun, zenbaterainoko gaitasuna edo lanketa daukazun, barruan daukazun hori gero kanpora eramateko, eta gero norbaiteke esan dezake bai, baina batzuek adieraziko dute, ez dakit, segurenik irudien bitartez hobeto, eta bai, baina prozesatzeko erabili duzun zera hori, iruditzen zait, gero eta deskantxatuago daukagula, eta ez dugula behar bezala lantzen. Orduan oso garrantzitsua iruditzen zait, Jonezuk aipatzen zenuena, ez? Badirela zenbait gauza, igual klasekiden artean batzuek ez dituztenak ulertuko, ez ezkenak bereziki gustatuko, baina pentsamendu abstraktu hori eta pentsatzen jartzea mundua zeren arabera dagoen antolatuta, eta oso ondo, ikusiko zenituen 17 pelikula Hitchcockenak, baina gero ez bat duzu atzean dagoena pixkate azka egin eta ikusten edo ez bazara alegin zen ikusten, alperrik izango da, gero gainean eraiki den hori guztia behiratzea, orduan, azka pixkat egiten duten kontuak ez, nik uste dut ados niri gustatzen zizkit, baina horrez gain uste dut beharrezkoa direla. Horea. Bueno, sakon jarri gara hemen, jutena izaigu denbora, da ekarri gugu esperimentu bat, kapitulu ontako, gure kolaboratzaile, jada, agertu dan kolaboratzaile bat, gaurkoan pitonisa bihurtu dugu. Orduan, etorriko da, gure etorkizunaren berri emotera, zuok guztiokin, Lara García, txalo, bero bat! Lara da kamera operadoria da pitonisa da. Mundu hau bezala, prekarioa. Bai. Un poco de todo. Bueno, Lara, zelan gaur. Ondo, zuek? Oso gustora, nahi kosta zait aria mostia. Ez que nik uste dut geratuko nintzela beste, ez da izan. Motz geratu zait kafia. Bueno, ni gaur nadorrona zuen etorkizuna iragarpen haitxera. Vale. Orduan, ekarri dut testu bat, baina testu honek dauko utzune batzuk. Orduan, zuek utzune horrik betimiko zue. Eta hortarako dauz 7 puntu diela zuen izena, ikasi duzuen unibertsitateko gradua,
ezagutu nahiko zenuken pertsonaren izena, egin nahiko zenuken proiektu bat, munduan gustokoen duzun lekua, inoiz egin ez duzun lan bat, eta unibertsitateko irakasle gustokoena. Orduan zuek beteko zuen utzun neurrik, eta historia bat sortuko da. Vale. Eta hor daukotzu boligrafoak, eta lehenengo mungotzuet utzuniak betetzeko. Eta gero ja... Hemen eskolan bezala hartu bat eta pasatu. A ber sortuten dan. Ui, kasi hasi naiz buruz bera idazten. Ados. Orduan lehenengoan izena, ez? Bai. Hori da. Ondo. Bigarrenean graduaren izena. Hori begai erraza. Vale, horraino erraza, ez? Horraino da Feliperen tituluari begiratzea. Bai, ze gero joaten zara bila, eta gero, ez dakit, apuntatu berzarenean, ez dakit nungo, ez dakit lan eskaintzan, ez dakit nungo, bueno, alako deialdietan gero, badu beste, ez da ikusentzunezko komunikazio, bueno, ez dakit, eta orduan hori ere, joaten zara betetzen, eta noiz egin dut, eta ikusti dituzu zure graduko, bueno, puntuak, eta ze hemen zauden bitartean ez dituzu igual hainbeste garrantzia ematen, gehiago da, egin behar genuen proiektu bat, eta azkenengo helburua zen hau, eta ze gustura gelditu garen, ez dakit egin dugun ez dakit zerekin. Gero joaten zara, eta esatu duzu oso ondote. Hemen dena zenbakitan. Bueno, ez doala inora, baina, bueno, bai. Oso ondo, nik ez dakit nola bete gauza. Ni hitz egiten nabil, badakidalako zer den utxune bat izatea podcast batean eta entzuten den zerbaitetan. Baina igual gero hau moztu egingo duzue, jarriko duzu. Ez, oso baliagarria da. Inoiz egin ez duzun lan bat. Baina zer sektori buruz? Nahi dozuna. Bai, edozein sektoretan. Okindegi, esan diteke. Azkena, unibertsitateko irakasleri gustokoena... Hemen pizka bat, zeu busti zaitez bat, ez? Bai, ze bestiok igual... Bueno, zue jarri beharko duzu, oraindik, ez? Notari jarri ez dizuen norbait, ez? Gure TFG-ko... Edo asko jarri dituna. Aprobetxatu bai, hori da. Baloratu ez dakit, nor daukazu tribunalean gradu bukarako lanean, hori da. Egin gauzak ondo, ez? Ez beti esaten da, kontaktu ez importanteak diren sektore honetan. Bueno, kontaktua baino gehiago nik uste dela jendearekin atsegina izatea eta jatorra izatea. Ez dakit zeu, baina geu gutxienez, hemen gauzenetik nahiko gustoa ibili gara irakasleekin, eta nola, talde txikak esan dean, hau, uste dut, beste kapitulutan komentau dugula, erraza da, haiekin harreman on bat sortzia eta asko implikatzen dira orokorrien. Eta gu oso gutxi ginen, osakuzen ginen. Bai, batez be, ibilbideekin, gara, oinik ez garela graduatu gara. Bueno, hau da ez, podcastaren magia. Azkenean izin dezakezula iraganean, ez? Egunon, arratsaldeon, eguerdion, Ez dakit, berdina. Ez dakik noiz emitituko da. Ezagutu nahiko nukeen pertsonaren izenarekin, eta sekula egin ez dudan lan batekin. Ze okurritzen zizkitenak egin ditudanak. Orduan jarri den ezake, ez dakit, ile apaintzaile. Jarri, noski. Bai. Vale. Venga, idolo bat, amor platoniko bat, Jone. Ez, amor platoniko bat ez. Ez? Zeba? Grabatuta gelditzen zelako. Maite minduta gelditzeko beldurra dako sola. Ez. Igual pertsona horrek entzun ingo dau podcasta. Ez dut uste. Mario Casas, entzuten baldin bazauz. Madrilen bizi den lagun bat. Iziatik esango dudan, idatzi zidan, Joan, Euskal Etxean ari dira egiten poema lehiaketa bat, baina letra batek jarri... letra batekin lotutako hitzak esan behar dute, eta orduan, aste honetako erronka da, errerekin hasten diren hitzak. Eta, karo, euskaraz oso zaila da, eta, bueno, idazten dizut, laguntzeko, eta, bueno, beti idazten dugu elkarrelako kontuekin da. Nik esan nion, Maria Rotaflex. Eta bere erantzuna, Ane Maitasun poemak. Ja, claro, Rotaflexak inabezu dira. Hori. Bueno, biak karpinteroak zirela edo. Bueno, nik hori jabete. Neube banao. Ez dut gure inokiko, hostia, antzia eta gana munduz. Baina altuan esango zuzak. Hombre, esaten ez baduzuz dago historiarik, Jone. Ez bai, esango. Bestela, zure etorkizuna. Zuze bango zai, irakurten tagu, utzunea betete. Ez zuek irakurreko zue bakoitzak beria. Baina ezin da izebe utzik. Zuk irakurten fantaga. Bai, hobeto bakoitzak. Venga, vale. Bere historia kontetia. Bai. Holan... Baina, nola kontau behar dugu? Emungo zuen testu bat bakoitzai, eta orduan
zuekiko zue onduan zuen betetako puntuak, eta orduan hemen jarritxa dau bakoitzean ze Bale. ze esan bidan. Orduan, ipuin kontalari. Hori da, Hau hori da. entzuten ari direnentzat, imaginatu behar duzue, ane ari dela orain begiak galduta, ezerezari begira, pentsatuz nor ezagutu nahiko lukeen. Osa, mundun dagoen jente danakin. Txikapas, dakit Bai, Taylor ez Swift. dakit. Taylor Swift. Bai, Taylor Swiftekin hartu nuke kafea denean. Ba, bera. Bueno. Txelo, jo que sé. Txelo García. Bueno, egiza zan neu ez dakit zero ezagutu nahiko banuken agaz, Ja. Anari, Olaia Intziarte, Hori da. Zutan talde osoa. Bueno, trompetista men dago. Venga, ya, tapau da, venga, listo. Vale, hoi banatuko zuet testua. Hartu bat eta pasatu. Ai, ama, zoragarria. Venga, vale. Sentitzen naz pizka bat... Zein hasiko da? LH lauen bezala. Bueno, bentsat ordenean daude, bale. Bueno, dauz batzuk behin baino goixotan, Mega Jone, hasi zeu. Ze zaila, ez? Ni hasiko Guanik naiz. trampa egin behar dut. Ja, horri da, Estefan, ez? Buah. Venga, ni hasten naiz nire etorkizuna iragarten. Venga, Jone. Venga. Unibertsitatean graduatu ostean, Jone bidegurutze baten aurkitzen zen. Ikusentzunezko komunikazioa ikasi ondoren, ezekien zerrekin. Hausnartzeko eta pixka bat bideiatzeko denbora hartzea erabaki zuen. Bere bidean, Erramun Martikorena ezagutu zuen. Eta podcast bati buruz hitz egin zion. Jonek, berarekin proiektuan aurrera egitea erabaki zuen. Eta Habanara joan ziren proiektua garatzera. Sarri una india bikoteatu. Han Marinel moduan hasi zen lanean. Beste proiekturako finantziazioa lortzeko. Eta lan berrian zebilela bere benetako bokazioa aurkitu zuen. Egun batean, Marinel lanetan zebilela, eneko bidegain agertu zen bertan, munduaz, unibertsitateaz eta bizitzaz hitz egiten orduak joan zitzaien. Orain Jone posi dago, Habanan. Bere benetako bokazioa aurkitu delako, baina inoiz ez ditu astu UESiko unibertsitatean ikasitako kompetentzia eta bizitzako momentuak. Eta ala bazan eta ez bazan, sardadilla aretxabaletako plazan. Habanan, Marinel izaten, eneko bidegainekin. Eta Erramun Martikorenakin. Fango nintzen. Azerako Zure irukotea. FGko tutoria igual azerretu itxen da. Bueno, azarraketako. Hemen dixigoari patxo handi bat, Venga. Venga. A ver, zer, hainbesteko estabixak idaztia? Ez, aukeratzea. Aukeratzea, hori da. Beste batzuekin adibidez oso argi izan. Oso, bai. Ez da, munduan gustuko duzun lekua, bai. Claro, orain irakurtzen dudanean, egin guztue, bueno, unibertsitatean graduatu ondoren, ane, bidegurutze batean aurkitzen zen. Ikusentzunezko komunikazioa ikasi ondoren, etzekien zer egin. Hausnartzeko eta pixka bat bidaiatzeko denbora hartzea erabaki zuen. Bere bidaian, ane Irazabal ezagutu zuen, eta podcastari buruz hitz egin zion. Anek, berarekin proiektuan aurrera egitea erabaki zuen. Eta degurixara ziren. Nora? Degurixara. Bai, klaro. Habanakoak, bueno, pase bat zeukan, honek, han, ilapaintzailea hasi zen lanean, ardi egin edo izango da. Beste proiekturako finantziazioan lortzeko. Eta lan berrian zebilela, bere benetako bokazioa aurkitu zuen. Egun batean, ilapaintzaile moduan lanean zegoela, Andres Gostin agertu zen bertan. Munduaz, unibertsitateaz eta bizitzaz hitz egiten ordua joan zitzaien. Orain, ane pozik dago degurixan. Bere benetako bokazioa aurkitu duelako, baina inoiz ez ditu ahaztu UESiko unibertsitatean ikasitako kompetentzia eta bizitzako momentuak. Eta ala bazan eta ez bazan, sardadila aretxaletako. Bravo! Zurea be, oso kompletoa geratu da. Degurixara paten da pelukeixara eta ez gekixen. Super random. Bai, politaz, nik askotan esaten dut ez, pixkat munduarekin kokoteraino nagoenean eta egunak oso luze doa zen eta beti esaten dut. Erosiko dut hartalde bat eta egingo dut gazta! Begira. Eta, oso ondo. Eta gero hilapen. Inbidia pizka bat eman dia zuen, sonda. Joan de gurixara. Ez paduzu ezagutzen Joan de gurixara. Baina Joan banaka, ez masifikatu de gurixara. Julen, venga, entregauten nagoin zure. Vale. Unibertsitatean graduatu ondoren, Julen bidegurutze batean aurkitu zen. Ikusentzunezko komunikazioa ikasi ondoren, ez zekien zer egin. Hausnartzeko eta pizka bat bidaiatzeko denbora hartzea erabaki zuen lehenengo parrafoa berdin geratu zaigu. Bere bidaian, Patxo Flores ezagutu zuen,
eta itsasontzi bat eraikitzeari buruz hitz egin zion. Wow. Julen, berarekin proiektuan aurrera egitea erabaki zuen, eta Gardako lakura joan ziren proiektua garatzera. Han, dantzari hasi zen lanean, beste proiekturako finantziazioa lortzeko, eta lan berrian zebilela bere benetako bokazioa aurkitu zuen. Egun batean, dantzari lanetan zegoela, Maialen Torres agertu zen bertan. Munduaz, unibertsitateaz eta bizitzaz hitz egiten orduak joan zitzaien. Orain, Julen pozik dago, Gardako lakuan, bere benetako bokazioa aurkitu duelako. Baina, inoiz ez ditu ahaztu, UESiko unibertsitatean ikasitako kompetentzia eta bizitako momentuak. Eta ala basan eta ez basan, Sardadilla Aretxabaletako plazan. Ona! Oso ezberdinak atea dia, Ja, Hombre. ja. Enaben espero. Hombre, nik esan behut gauza bat, egisa da, jartzen dauela, zure irakasle favoritua gerretan danean, unibertsitatez bizitzaz da, hitzen egiten ordua joan zitzaien. Hombre, goztinekin, Noski. aldo zuin berba, 8 urtez jarraituta, eta hortxe gongo zinen. Nei gustatuko Tal litzaidak Maialenekin aurkitzea Italian, Egia esan da. Begira, zein zan zure, ez dakit zein jan? Patxo Flores, Bai. da trompetista bat. Vale. Oso ona, eta, gaina oso ondo jotzen dago, baina gero bai, super dultzea da bera be. Begira. Itsasontzi bat egiteko, ondo. Bai, Dani Marinela esan dut izan minus. horregatik, tenemos ya el negocio montado. O Lo sea- único, neul lakutik ezin nazelatera, porque itxasontzia Ah, claro. lakuan Ja, bani jarrita. abanan nau, orduan nola izan Ja, dira. hau. ja. Guri xarri itsasontziz, Bueno, Ego hau izan batzuk dana, jarrita. Orduan, gustau jatzu ez zuen Bai, etorkizuna. oso ondo. Neu, Ba, betxo, hau Sinatuko izaten baldin nuke, badan ere etorkizuna. Neu sinatuko nuke. Bai. dudarik Nune gabe. ben ikusentzun eskotan apur bat lana, eta gero ja, abanan Ramonekin. Ba, oso Uste dut, ondo. Ondo, ez? Ariketa moduan pixkat badela, ez? Hemendik aurrera tokatuko zaizuena segurenik da hori. Utsuneak bete. Utsuneak bete eta irakurri ahala joan zera eraikitzen eta konturatzen bide asko dauzkala eta beti bueltatu alko zarela gora jakiteko ze idatzi nuen hemen, bueno. Ba, oso ondo lara. Ba, pizka bat lasaiago Bai. batean azneu kapitulu hau eta gero, Egia esan da. Zer? Etorkizunei buruz pizka bat lasaiago batean azela. Bai, begira. Eta, Bai. bueno, osea, Hemendik eta idoianetik bai, idoianetik urtekin en plan de, bueno, bai, inguzeo, hemendik aurrera. bai, Niretzat orduan. gainera oso argi gero eta argiago buelta asko ematen dituela bizitzak, ez? Eta testu ingurua ere hori denean, ba ez dugula pentsatu behar ez orain aurkitu dut lan hau eta hau izango da nire lana eta uste dut orokorrean badakigula ez dugula hori topatuko eta ez dugula hori izango eta orduan jausten garela batzuetan trampa horretan, ez? Desio dugula justu ez daukaguna eta ezinezkotzat hartzen duguna eta orduan kasi nahi dugula ez biziosorako lan berdina goizeko 8 Ja. minuetara. Ja, Eta ja. bi ume eta furgoneta takatu bat. Ba, ez dakit. Ez daupena merezi. Okera pila bat daude eta Bai. segurenik ez duzu errealitate berdina izango bizitza osoan. Eta Baina bentze seguruenik disfruta hau, horrek- ez? Iken Bai. zabiltzen aiken. Hori da. Horrek markatuko du zure bizitza orduan egiten duzuna egin eta ez bazaizu gustatzen aldatu. Eta hori bai aplikatzen da, unibertsitatean, noski, orduan, ez itziateak eta jun frogatzen, zein izango dan ikasineko duzuena. Eta bueno, guri argi geratu baldin bazaigu, amendik gerora bebai gauzak egiteko aukera izango dugula, ba, zuoi, ni te cuento. Orduan, Hori da. Orduan zer Julen jazta, ez? Bukatu dira. bai, bai. Gure podcasta bukatu da. Baina, bueno, oraingoz, hori da, guk esan dugu, urren urtean hemen hori da, hemen geu gu, erentzia utziko dugu, eta norbaitek Hori da, bigarren baten batek denboraldia hartzeko. potente egin nahi badau. Nik azkenengo urtean erabili ditut bi gauza pila bat. Ez dakit denbora daukadan azkarritze egingo dut. Bai. Esaten dut pila bat, oraingoz, alegia, Amaitu da oraingoz. Amaitu da oraingoz, edo sekula jandu dan gaztatartarik onena, Oraingoz. Jo, ze polita. Eta egia bestea esan da, munduko bigarren gaztatartarik onena. Ze beti daukat esperantza, munduko gaztatartarik onen ez dudala ezagutu. Bueno, gaztatartarekin bezala beste dozerekin, baina esan nahi dut. Baina gaztatartekin batez ere. Bueno, ba, bukatu da gure podcasta oraingoz, eta gurtuko dugu munduko bigarren podcastik onena oraingoz. Eta listo, ba, eskerrik asko Ane Tortiarrek gonbidatu Bai, moduan, mila esker. Larari dinamikatik, eta eskerrik asko mendik etorri dan gonbidatu danari, kolaboratzailea eta ikusi duzuen dan hori. Espero du, ba, gure podcast honek lagunketia, ba, apur bat gure gradu izauketan, eta nola lan ikendun izauketara asteara muteko zan podcast hau, orduan, ba, espero du hortarako balixo izatea, eta ez dakit Julen zeus egiketea gure zuen. Ba, eta ona etorri behar baldin bazaete be, beste nunbaitea junte baldin bazaete, ba, gutxienez,
mundu honen inguruan pizka bat, ez dakit, jakin mila piztearekin neu konformatzen naz. Bai, hori da. Orduan. Ongi izan eta urrengora arte. Aber, egoten dan, urrengoa be. Bai. Agur, Zaindu. eskerrik asko. Aio.